Musi, ederra afizinua zeuena, surf apur bat itxeko gutxienez ordu erdiko txian enbier. Baina, esaten duen moduan, sarna kongusto no pika. Da buena da. Surfien juteko gutxienez 3 ordu eta erdi behar dozula. Entre gezautzea juten bazara, ordu erdi, aldatuta la mota 3 ordu laurdeen. Eta ja behin junda, ordu eta erdi uretan minimo, bestelan asun solatu da zen, igual gehiago. Azkenian segun ze denborako zu, baina 4 ordu behar dozu, kalkulatzen dut. Holan, bintzat, aprobetxetako eguna. Ja izten zela ja dirupia, bintzat, ja egon da, aldozun da gehien egoten za uretan. Subia da, amaizatetik aurrera. Forekaz bai jatzo berreina, maik zibai berreina. Buru bai. Eixia biegora itzen da apur bat, bueno, pues asko, itxe moduan. Just like in the movies, it starts to rain and we're the broken beauties, blindfolded minds collide and we fall. When the curtain drops, our touch is just a touch, not like in the movies. Musi, nungo bastarrera goi ez, honegia leku sekretuak diez, ez, surfisten dako. Hau da, ongo bila juten da modukue, ez dala esaten, holako leku batera. Bueno, jendeak batzu bak izenak, baina, bueno, ez da komeni jende asko jakitia. Esango dugu Gipuzkoako kostaldeko txokoren baten gazela, baina hortik aurrera, gainera kontu zibileko gara irudisak hartzerako orduan. Hori, ze bestelan jendeak igual ikusten badau eta ez da, ikusi bakin undauen. Orduan, holan, jende gitxo etorriko da, eta bakizu surfa munduan, eta jende gutxo, hobeto, holan, olatu gehixo bestien dago. Hori bai izen da, ez? Betidanik historian surfan burruketako bat, ez? Bai, azkenien gaur egun dau, gero eta jende gehixo surfitzen dauena, eta da segun batzu, olatu ez da danontzako. Orduan hor sortzen da borroka bat bai guretan eta uretatik kanpo, holako lekutan jende asko ez dakizela da zela, horrek die altxor bat moduan guretako. Holan, olatuena da zen egunetan, holan jende gutxi autopoliko zuen leku hauek, igual apur bat salbetan dagoena bainua. Aixia, normalian, izena zertetan dagoena. Bai. Gero, ni behiratzen dut. Forekast, injarra jartzen dut zula, xirunda piko eta horrek. Gero, maik zi, beha zertetan dago bastante tamaina. Baina honek aixia, honen tamaina beti kendu bihotzazu, mutu lordi. Musi, oin urte batzuk zuek surfeatzen hasi zinetenetik gaur egunera arte zela aldatu dien aplikazioen bidez, kondizioak adibidez ikusti, ez? Maik, sakoren ez etxia zarautzen, horrek ez dago honen biharrik. Jun, ikusi ondartza errolatu da zen eta hori, baina arrasaten bizi gaenoak, azkenian batun batei deitu, edo bestelan zauen, justo garai horretan zauen aplikazio, mesu bat behatzen zinuen, SMS bat, ez da izen bakira eta jartzen batzuen. Zarautz, ze aixe zauen, ze tamaina zauen. Eta balixo zotzun hori euro bat, 0,piko. Eta horrekin, lagunekin, deitxu itxengo gara. Deitxu zozer, porque esasen ez huekanak ez ezebez, eta han aurrutiak esaten zauen, aurreko gabian esaten zauenakin, zen zinen zure pajeua eta esaten zinen, bizarro latu daz. Gero, heldu eta batzutan ondo, eta batzutan buelta herrixa emu eta etxera. Bai, baina esan dugu, Gipuzkoako kostaldeko txokotxo batera etorri garela, baina gehu Angeluraino joateko gertu ginguzen gaur surfeatzeko. Eta arrasatetik Angelura ordu eta erdi xixeagongo da kotxean. Ordu eta erdi, baina batzutan, segun ze aixe dauen, igual hemen egoten da itxausapura mobiduta eta han egoten dira olatu batzuk, eta Angelu eta gero Frantziako segorreako eta horrek olatuak die berez izan. Horrek izan die tubuak eta itxeko hori ondo dauenean, dala ostia. Bakarrik hori, araño junin bida. Dirue, gasolini eta denboria, dana bida. Mai, zeu zarautzera, surfak bultzatuta joan zitzen bizitzera, ero ez bestela erun zatxu bizitzak? Bizitzak erun nau, aukeri eukin hauen familixako etxe bat eukitziana, eta bertan txiki-txikitxotatik surfakin konekta unahan, itxasuakin konekta nahan, eta urtietara buelta unaz bertara bizitzen, ze azkenian oso beharrezkoa itxan jat itxasua.
eta bueno, hortxe nau, oingoz. Esaten dabe, behin itsasua onduan eukitzera ohitzen danak, nekez daukela barruan bizitzeko lasaitasun hori, ez? Bai, egixe da. Itxasuak asko mutan duzku, asko. Bastau kobertura. Horren leku eskulturatori gara, koberturek bestauela. Leku pare bat da solan da kobertura, baina hemen egoten da, eta hau lekua horretik behira arriskutsua, porque pastan bajatzu zer, segun nun zazen, uretatik urteteko zaila. Eta urteten basara be, telefonua, igo bizaren beste leku batera, eukitzeko kobertura. Zer behian... Eukidozu egin solako sustorik? Hemen eukin nabe, baina lagunekin. Bakarrik, ni askotan egonaz, hemen bakarrik. Eta hori oso arriskutsua da, baina bakarrik egotia asko guztat. Eta bakik, zer pasan bajat, hor gaituko nazela, baina ez do pentsan hortan. Baina sustoa tolan horrekin hauen behin olatu batek emuzuztela belarri txan eta timpanua perfo jaten, eta klar, orduan horekak galtzen dozu. Eta justo izan zen, egun baten zezela pastete olatu holan bastan potentiak, eta pasaun hauen justo seria da olatuak, seria ekartzen da ditxo lau olatu o hiru, segun seridan, eta paso ditxun hiru olatua justo, esen horeka mantendu, porque, claro, perfora itxen zenean horekia dau belarriztan. Eta pasaun hauen ez da gini nola amez, esaten pasetan dut, o igual lehen gehitzen naz. Eta pasaun hauen, eta gero lagundu sustien urteten, eta gero ondo, baina hori netako sustoik handizena hor. Mai ez zeuk? Nik suertiakin ez ditut susto asko euki egisa esan bateron batean gaztian itzenien edo mundu guztie beste surfista batzuk tabliaz buruan da injo eta berixan bat, baina ez holan ezin urten izateko edo bai emuntu sustotxo batzuk pasatzen dituzu, olatu handisa zenien da, igual ezin uretatik urten da gertau izan jatu batzutan, baina ez zebezer isoik, suertia euki dut. Zer abiltzen duzu, tabla diferentiak itxasuan kondizio ezberdinetan? Bai, normalien surfista danok eukitzen dugu lan tabla kutxun bat edo beti ondo juten jakun tabla bat, baina gero olatu txikitsua da zenien, potolotxu hauak erabiltzen ditugu, estabilidade hori xabamutan dagoelako, eta ondixagoa da zenien, luzetxu hauak eta estutxu hauak, bai, tamainak aldatu itzen dago kondizioen arabera. Da gaur jakinda ze itxaso klase gongo zan, aukeratu duzu tabla hau? Nauken kutxunena izango zen, baina, bueno, igual beste tablaren batela bilibikot, ikusiko eta ber. Kirol garestixa da, bikote? Materiala idagokizonez eta... Materiala garestixa da, baina egisa da iraute hotzula denporia, normalian. Ondo zaintzen bozu... Iraute hotzu. Trajiak, negukua da geixen konstanta dagoena, porque da, azkenean, materiala sendu hau abieda eta holan, eta trajia 3 urte irauten dotzu. Ja, lehoko urtia de puta madre. Osea, berotze dotzu, la hostia. Bigarren urtia ja, apura gutxo berotze dotzu. Eta ja, 3garrena ja, egartzen da ja dela 3garren urtia. Bosten seireun isa ordaintzen duzu. Bai, bosten seireun. Ni naz bastante pijillo eta, urtian bat erosten da beti. Bat saldu, bestia erosi, baina, nina sako pijillo, baina zaintzen bozu ondo eta... Nik ekonomiak ez duten duten. Eta duten ekonomia 3 urte zen dozu. Ez bagatzu apurtzen erditik, 3 urte etxo zu. Iriak eukiko itxu, 3 bai, behintzat. Bai, baina, bueno. Musik komentu duz, txapelketetan ibilitxakua sarela ez dakit gaur egun jarraitzen duzun? Gaur egun ez, dela urtiak itxiko nagoen, ez dakit azkena igual 18 urte aldera itxango zen. Eta txikitxotan hasi nintzen 8 urtekin surfian, da beratzi batekin edo apunto zuztien irakasliak animauta, txapelketa Euskal Herriko txapelketa txikitxotan da holan. Eta bueno, bere gara izan neska gutxi ingo zen eta irabazi nitxun bateron batzuk, baina beti neska talde berdina izaten zen, 6-7 neska goten gitzen da, ja momentu baten pentsauna, bueno, aparte Arrasatetik Zarautzera etorteko eta entrenetan hasteko historia hori oso zaila itzen jaten momentuen, da
eta gero beti berdinak ikusten itxun, da orduen sensazioa esan ez nagoela hobetzen edo ez naukela kompetitibitate punto hori. Eta ja itxi nagoen, da igual disfrututan dut surf libriakin, edo gehiago. Ze abantaila dauko arroketan surf itxiak ero ondartzan geratziak? Fondua ez da moitzen, arroketan areiak daukon txarrena da asko korrientiak eta mareak eta asko moitzen dauela fondua eta surfistentzat ez da interesetan gehiegi ze fonduak hobeto jarri leike die, baina bai txartu egin leike die. Orduen arroketan dauen ona mantendu itzen dela beti fondua. Eta olatua berdin edo antzerako apurtzeko aukeria dugula. Gaur egun zenbat lagun ibiliko saria arrasaten surfa itzen? Amalau bat, gero, hombre, ja, egun dugu juten dienak eta holan gutxi hau. Eta batzuk lana dauki eta holan, gutxi hau. You must have battled hard a long way. She's been only brought to the gravestone. Laid in this structure that's not your home. If I could only solve it all. Kanturik baduen, hor non baitezkutua. Apa, guardion. Zer, Asier, lan asko? Bueno, dixente, Eta lanien be itxasuan pentsetan, ero lanien burua hemen? Hori beti, itxasuan pentsetan beti. ¡Qué buena, tío! Hemos pillado la ola de la mañana. Bueno, gaurkoak bukatuta, ero? Bai, momentuz bukatute, gero arte, así que listo. Ze argazki dauko hemen, Asier? Zaletasuna apur bat tabernara bekarri duzue. Bai, noski, azkenean hemen ordu asko pasabier, orduen gustora sentitzeko, azkenean ilusiak ikustia beti datorrondo, ezta? Hau da, aritu gordon argazki bat eta dakua el Campeonato del Mundo no segorren, 2009 inguruan ero, eta hori, proposa ditzu jarteko hemen, bestiak mendiko beste badauko jarritxabe bai, eta bueno, holan pasino bisak hemen. Asier, sukaldari, txoko tabernan lagungarri izango da ez, pixkat, ordute gisaketan antolatzerako orduan, itxasoraino joan behar izaten zarete zueik olatuak hartzera, eta gutxienez ordu erdi badauketzu ekotxian. Bai, ordu erditxo bai, eskerrak oin nabiela atzaldez lanian beti, orduan goizetan eukitzen dut denbora apurtxo bat juteko. Orduan goiza libre dakat eta hori mutzen duzte bizitza pila bat, ezta? Goizetan fateko itxasua be oso kapritxosua da eta... Surfa, zaletasun moduan bai, baina zeureko asuan bado beste bereizgarri bat, eta da olatu artean gustora ibiltzen zarela, baina olatu horreik beste batzuk zelan hartzen dituzten grabetan erretratuak hartzen horbe zaletasuna dauketzu. Nondik sortu zen apur bat zaletasun hori? Zaletasuna sortu zen mendinguruan, porque guk mendixen bastante fuertio bilik gare itxasuen baino hasieran,
Eta gurekin itxasabelan fotografoak, bai, Andoni Epelde adibidez, eta Jesus Fernandez Logroñoko beste bat, eta eurak ateratzen zuztugun argazkisa guri. Eta betik pegau jat euren aldetik hori, ezta? Eta itxasuan nik, itxasua oso handi dauenean, apur bat ez tozkitzen behar bilurra, baino niretako larrei iruditzen jar, ezta? Orduen, dauken lagun asko kostaldekuak oso trebia dienak kondizio horreitan, eta beti pentsatu, segaitxik ez eurei ataratzea, euren afizioa bestiok ikusteko ez grabatzea, eurei grabatzea. Apur bat, olatu ondixak grabatzearen saletasun hortatik sortu zen dokumental bat, Euskal Balearen eizan. Ez surfiteko, gozatzia. Nire ustez azkenekoa izan zana hemen bertan amuitzen. Bentsat esaten dena, begiratzea sartuko gea, ikustea, barrutik ikustea. Eta egia esan disfrutatu nuan pilo bat. Esperientzia ederra, gisa esan, ez? Bideolanekin batera indako lan bat izan da. Eta, beti ganik pentsaba ben, zelan dau jente asko arrunta, ez dienak surfista oso sagunak eta pentsaba ben itxia dokumental bat horren inguruan, ez? Zelan dauzen jenten arrunta dira benetako heroiak, ez? Sartzen die itxasuan kondizio batzutan oso zaila dienak, Euskal Balea saleekin konparatzia izen zen dokumentalan gakua, ez? Zelan esatia, lehen Euskalduna juten ziren baleen bila eta han juten dira olatu erraldoien bila, ez? Moxi, ze itxura dauka itxasuak? Itxasua, itxo nimbiko da, baina zerbait egongo da. Txikitxo, baina otxo bat, olako uraldisakin eta jendia gaina ez dut uste torriko danik, ikusita itxasu txikina hauela, baina otxo bat botateko moduen bai. Marea bizixak gaur ez dakit hori ona da surfe itxeko? Hobeto marea holan hilak eta izaten denean, porque horre ez da ez igoten asko, ez jaizten asko. Orduan mantetzen da lan itxasua nahiko ondo. Eta hotxen marea biziekin pasetan da nadak jaizten da pila bat, asko eta askar, eta igoten da pila bat eta super askar. Orduan punto marea hori leku batzutan dala ona, o marea behian, o marea erdian, o marea goian, pasetan da askar. Orduan surfetako lan dakozu ordu bat ona, ordu eta erdi. Eta marea hilak dienean, dakozu denbora gehiago dakozu punto marea on hori. Sin más, hemen Euskal Herrian hau dauko, Euskal Herrian esan duzu, ez dakit, kanpora joan itautezaren surfa itxera olatuen bila badau, ezta? Olatu perfektu horren bila ezen jente biltzen den batera da bestera. Bai, enaz jun zehazki surfeko bidaiak itxera, baina kanpuen bizi izan itzen, Txilen bizi izan itzen urte beten da bertako olatuak probau ahal izan itxun. Eta bertatik Perura behi nitzen, da oso olatu luziak da politxak dira, baina beti bakarrik ibili izanaz leku horrek bilatu guran da zaila guain jatazkenien bakarrik beti zailtasun gehiago bilatzea dituzu. Eta luzera ingo ditut bidaia politxauak edo bilatuko konpainian surfitxeko bidairen bat, ez dakitxu. Era zer dauketzu begiz jota, ze mundu da ondixa da? Bai, ondixa da, eta leku asko da ikusteko. Baina, beti Maldivas eta Asia hegoaldeko olatu potentiak eta beti buruan eduki izan ditut. Egisa da, gero kulturalki Hawaii eta olako lekuak beti egon diela hor surfan munduan. Baina, aber zer urteten jakun hemendik luzera. Moxi, badakit zeue ibilitzako esalela batera eta bestera oporretan, surfa itzen, olatu perfektu horrein bila. Ez dakindik perfektuak izen bihar dauen surf egun hon bat eukitzeko, baina ze leku aukeratuko zeuke, nun ibilizara gustora? Ni gustora, leku lan gutxunen gotela Indonesia izango zen. Horre izan zen lehengoko bidaia, 14 urto lan, eta hori markauta gaitu jaten. Aparte jendia super jatorra, nahi xabe ona, olatuak kristonak.
Horre paraisuak ja aldatzen dabitz, ja etorri da inbertsio pila kanpotik diruak inta holan, hotelak konstru duten itxaso onduan, eta fuindala 2 urte nintzen, eta aldatu da, guztiz. Baina, bueno, olatuak hor jarraitzen daue. Sumatra aldian eta holan jarraitzen da izaten lehengo xarma ukitzen, dana salvajia, osea, konstruita euren txabolak, holan euren etxetxuak, baina ez holako hoteltzak bat. Eta hori Indonesia kontxundena, eta gero Hawaii asko, ez dakit, espiritualmente, ez dakit, edu jaten lan bihotzara, ez dakit. Hawaiitarrak estatu batuak juntzien eta euren kultura nahiko zapaldu daude. Eta eurak, aparte de surfeko movida hori, espiritualmente eta rebindikatzen daude bai euren nortasuna, ez? Hawaiiar nortasuna. Eta hori be asko gusto jaten. Osea, aparte olatuak eta lekua dela super politxa, euren nortasuna, hizkuntza, eurak dauke, aparte de inglesa, etzaiten daude euren hizkuntza eta euren hizkuntzan alde etxen daude lan, eta justo aukin dauen aukeria, ikusteko justo itxen da edia ikau, izan zen hango sorosle bat, eta itxen da txapelketa bat olatu handixena, eta juten die da invitazional. Hori da, gonbidatzen daude munduko surflari honenak, baina olatu handixenak, olatu handixak hartzen daudenak. Eta hori da komunikono, hori hil zan, gaztetan, juntzanian hartu zauen itxasontzi bat eta hango Polinesiako eta Javeko kultura nahi zauen zabaldu hango irratan ziar, azteko kontzientzia euren nortasunana. Eta justo etorri zan ekaitza bat ez dakiz ze pasau zan, eta itxasontzia galdu egin zan, eta han bertako danak desagertu ziren. Eta bere omenez, itxen da txapelketa hori. Eta justo aukinoan aukera horregotia, eta netako ez dakit izan zan, ez dakit du jaten nahi, ez dakit zerbait hango hizkuntzan, hango dantzak, euren nortasuna, ez dakit. Izan konexio bat, hartu nahen Euskal Herrisa, ez dakit zuku bizidugun egoera berdina, baina han. Eta asko guztu jaten, eta partolatuak diela ostea. Eta jendia bai super jatorra, eta dana, ondo, juteko moduen, vamos. This thing called love, I just can't handle it. This thing called love, I must get around to it. I ain't ready. Crazy little thing called love. This thing called love, it cries in a cradle at night. It swings, it jives, it shakes all over like a jellyfish. I kinda like it. Crazy little thing called love. There goes my baby. She knows how to rock and roll. She drives me crazy. She gives me hot coffee. Oso txikinak, segun zenbatu zatzauzun bebai, eta zer tabla daukozun, azkenean, aldan hain da orduen? Aldan hain jo, bai. Uraldi hona, zagin joa zuretan. Patxo bat hartu doz. Bueno, patxada honekin ez dien segun asko geratuko, ez? Laster negua etorriko jaku gainera, ez dakit neguan surfitxera tortzeakuak zareten, alda denporaldia bukatu itzen dan hemen, Mai? Bai, neguan be gustotan jatu urtara sartzea, baina pixka bat gogorra baitzen da. Urtarria otsaieko fetxa horrek izaten dira normalian gogorrena, gura hotzen dagoen momentua, eta kondizioak oso ondo egon behar izaten dira uretara sartzeko. Osa, paroitxo bat eukitzen dut nik normalien hor. Zu alrebez, Musi, neguan gehiago? Neguan dudan baino gehiago. Dudan azkenean, eta olatu txikinak di, jende pila dauta holan, gutxitan surfetan dut. Ekaina, esan dut ekaina eta ustaian, Gero ja iraia eta dala epoka hona hor bai. Gero neguan, urtarria, otxeia, martxoa eta horreganak, dauenian zerbait, etortzen naz. Eta gaina honena, jende gutxi hau dau,
hotza dau, baina ni hotza ondo aguentetan dut, aunque sin más. Euskal Herrixan zeintzuk izaten die sola zeuen lekurik gustokuenak? Hondartzarik hondartza ibiltzen zarete, itsasbazterrak begiratzen ibiltzen zarete, ala ja badauketzue bizpahiru leku eta etzari hortik mobil duten. Ni azkenean biratzeo, revisioan, segun zortan urtena zen eskolatik, zortan dagote libre, segun zen marea, leku bakoitzako bere marea. Bizkaialdera gutxi, normalian komodidadiagatik eta bakarrik biltzen azenez, etxe onduen zarautzen sartzenaz, errestasunagatik eta neguko ordutan gainera moitzen ez ibiltzea daiten. Baina bestela Frantzia alderut joten dut gehiago, Bizkairutz baino. Bai, Gipuzkoan zehose, baina zarautzen batez eta ingurutan, horko txokotxotan, eta bestela Frantziarut. Crazy little thing.